Virginia jaio zen 1897ko azaroaren 30ean, Kansas City. Ikusten denez, une hartan Virginia neskatoa zen eta irakurtzeko eta jendea zaintzeko interesa zuen. 1918an Washington D.ko Army of Nursing sortu zen. Ikusten denez, Virginia dago apunteak hartzen. Lehen Mundu Gerratik aurrera garatu zuen erizaintzatekiko interesa hartzen nabarmendu zen bere urkoengana joateagatik. 1924tik Virginiako Norfolk Protestant ospitalean hasi zen irakasle batetik. Irakaskuntzen aritu ondoren ikerkuntzen aritu zen. Erizaintzaren printzipioak eta praktika 1955ean argitaturetua erizaintzako kurrikuluma garatzeko funtseko testua eta eskuliburua. Liburu horrek gizakioen oinarrizko 14 beharren eredu kontzeptual ospetsua ekarri zuen erizaintza asistentziarako. Hemen profesionalen aurrean erizaintzeri buruzko hitzaldi bat ematen ari da. Bere lana mundu mailan aintzatetsia izan da, Christian Reimann sari ospetsua barne. Bere ondoak gaixoaren independentzia ordatz duen erizaintzaren definizio, oinarrizko 14 beharren teoria eta zaintzean ikuspegi holistikoa barne. Hortzen ditu 1986ko martxoaren hil zen, 98 urte zituela.